Hemen zeuzerreko zuen... Bai. Gehien bat deneko bat. Dekretua 286, lurre erosketarena hasi zaila espedientea bat bukatutzen ganean ikustea. Zelenan eskatu nenduen idatziz, ezagozten zelan esan hasi. Eta gero, beste dekretuetan, eskatu nenduen lehenko plenoan 210 eta 226. 26 guretzat ados. Eta 30 eskatuten dugu idazkarien eta bokatuen txostena. Eta ez da mar? Bai, 210. Baina lehengoa zan, aurrekoari guztabiz. Hori da. Eskatu genduen biek, espedienteak badaukagu bategaz 226koa gazbarniko, eta besteak txosten biek faltakakuz. Baina hori zen, engendun galdera izan, eta eneko, hori buruz, ez dakizu zelan... Berrunda marra zin da... Hori da piztinaren. Piztinarena, baina horrez... Engendun kontsulta, Ze hor dago sententzia bat? Bai, ez que dauz bi, horregaitik dira. Zen? Dauz bi, bata baietza, esan dago azkenikoa, eta bestea pasa horretean guztuan emozan izetza. Eta gauza ia bardin da. Orduen, gudokoi, baina espertuko dugu, baina hor da behin-behineko ebazpin bat, behin-betiko gero bihurtzen dana, horren ostean da jabeak eskatzen dago, udalari eskatzen dutxo hori regularizkatzeko egin beharrekoa, erantzun jako, eta hori amaitzen da. Baina horretaz guak gauza gauz, baina gauzea da, baile batek esaten dago baietz, beste batek esaten dago ezetz, orduen, gure hau, bai, antzerako akibet. Behin-behineko bat eta behin-betikoa. Hor dauz bi, behin-behinekoa eta behin-betikoa. Eta da bardine. Bueno, eskertuko dugu, Ez negabekoa, Ointi da urte bat bateke eskatu zeuen izena batetikoa antzerakoa, eta beste epaiketa bat izan zen desberdin. Eta arek izan zeuen ezetz. Eman hotzen arrazoia udaletxari edo eletxak esaten zauena da tekniko esaten zen. Batetik esaten dago bai, beste batzetik esaten dago ezetz. Orduen, gauzea da, jakitea zuek zer dino zuen, ze eurek esaten badure, ondo dagoela eta epaiketak epaileak adostuten bada hori, beste gure aldetik esango eta esatzu, oin beste sententzia bat dago eta igual zuten aldoz hori piztina. Gero, helburue da normakaz, oso baina hori dana regularizatzen. Hori da. Horregatik aukera, bai, hori da. Bai, ontza denon dugu, egoerak izan. Bai, horrezko hori esaten dugu, lehen beste bat egin zan, iaia bardin eta esan zuen esan. Horren euren eritzia jakiteko, eta euren eritzia horrela bada, beste egiba esan, zurten aldozu. Aldozu zinduz hori. Horren helburue da, organizatzea ondo, edo zein eren dutan, hori apunteute dekogu. Bere garaian teknikoak eta esan zebien ezetz, izin egin eta gure behiakin momentu honetan zer egin. Eta esaten bada ere baietz eta gure esaten bada, beste egin esan zu aldozu, hori dana regularizatuko da, dano, baldin lur mota, zelako katalua, zalantza hori zen, delakotan, esan hori lioa, epaile batek esan zuen ezilegin eta errazoia teknikoari eta hori baietz, konponduteko egiz. Irako. Erregularizatzeko era da normal bitartez, hori gorkak eta inazioetan bai esan da, bai. Eta hona zu dino zonen, edo zein eri datorrela, eta guzti bardine, eta jakinak arazo barik joan beharrean, guzetan juizitara joan behar, akitzeko. Bai, hori da hor dute. Ibidea gara, hori da. Bai.
Bale. Hirugarrena, 2022ko kontu orokorraren behin betiko onarpena. Hemen puntu honetan esatea, hasitako prozedure aurrera joan dela, erakunde honen idazkaritzak ziurtatzen dauzenan 2022ko ekitaldiko kontu orokorra eta horri buruz kontuen batzorde berezia egindako txostena jendaurraren aurrean 15 egunetan egon dela, bai? Hain zuzen ere 2024ko maiatzaren 23-tik 2024ko eta 24ko markatu ekainaren 13 arte, biak barne. Eta hemen erreklamaziorik ez direla egon. Beraz, batzordetik ez depozitan pasatu behar, ez bada erreklamaziorik egon, eta gaur emendeko espedientea osoko bilkura honetan behin betiko onarpena emateko. Bai, holan erabakitzen bada. Beraz, hau da, bozkatzera kartzen dugunek. Aldeko bozkak, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, 6/2024 zenbakidun kreditu aldaketa. Hemen partekatu jatzua espediente osoa, hemen esatea lehenengo tamen, Elizondoko frontoiari dagokiona dara, bai? Espedientean beteko modura, hainbait txosten dauz, alkatetzaren providentzia, gastuak egiteko proposamena eta dagokion kredituak aldatzea, aurrekontu egunetasunaren buruzko txostena eta diruzaintzako girakinaren erabilerarena bebai. Danak azaldu beharrian, bagoaz osoko bilkurari akordio proposamenara, hemen gogoratzen da zena alkatetza berritu baten proposamen bat bidez hasi dela, onartzeko espediente hau, udal kontu hartzailetzak, prozedura eta eskumenari buruz eta aurrekontu egonkortasunari buruz egindako txostenak ikusi dira. Eta hor lagun ditute datuak, irakurri da zakurtzera gainetik, guk konturetan dugu, baina publikoan dauzenak be, apurtxu bete jakinaren gainean egoteko, bai? Deskribapen handeko Elizondoko frontoia dana, kreditua 39.743,83 euro, aldaketa hemen dekoguna 396.458,52 euro. Honek guztiak egiten dau, behin betiko kreditua, kantidadea dagokiona da 402.802,35 euro. Bai, gero zehazten dabe bai, kreditu gehigarriak finantzatzeko proposamena, eta hemen gastu orokorretako, diruzaintzako girakinatik hartzen dela, azaltzen da. Hemen gogoratu, kreditu aldaketa hau osoko bilkura honen gure eskumena dela, beraz, horra bagoaz, proposamenara bagoaz, irakurriko dut hemen ikintzen dagoena, 3 puntu dauz, betikoak, prozedura honen berdinek, dino, hasierako lehena, hasierako onespena emotea 6/2024 kredituak aldatzeko espedienteari, kontu hartzaileritzari, diruzaintzako girakinari eta aurrekontu egonkortasunari buruzko txostenak barneratzen dituena. Bigarren puntua, espediente hau jende aurrean jartzea. Hasierako onespena emoten bada, Bizkaiko aldizkari ofizialean, 15 eguneko epean, iragarkia argitaratuz. Epe honetan, interesatunek aukera duki espedientea aztertzeko eta egokitzak ikusten badeuki erreklamazioak aurkezteko osoko bilkuran. Eta hirugarren puntua izango zen behin-behineko espediente hau behin betiko bihurtzea. Epe horretan ez badauz erreklamaziorik. Erreklamaziorik egonda, hilabete bateko epea egongo zen osoko bilkura honek, horrek ebazten. Eta hor zena, ez da txikakutxo betearen joanaz, zeu zorgin jau zarantzaren bat, unen inguruan ez, hori gozue, boskatzera pasatuko gara, aldeko botoak, horrak ez. Onartzen da, vale.
aurrengoko puntu gehiagoan da, finantza aktiboaren kontratazioa. Hemen gure idazkariak egindako txosten juridiko bat partekatu datzu, ez dakite aukerarik izan duzuen aztertzeko. Toki erakundeek beren diruzaintzako finantza zerbitzua kreditu eta aurrezki erakundeen intzartu ahal izateko egoera edo kasuistika zehazten da. Bai? Bertan, arauak egiena, arauak beraiez aurre ikusten du diru zaintzako soberakina errentagarri egiteko finantza kontuak hitzartzeko aukera. Bai? Aipatutako txosten horretan jarraitu beharreko prozedura azaldu eta zehazten da. Eta hori zena honetan oinarrituta kudeatu da proposatutako finantza aktiboaren kontratazio hau. Hemen esatea, bete datuak emotearen, momentu honetan udalak, kontu korrontetan, 3 bat gitxe gora bera, 3 bat milioi dekoza da, eta hau kudeatzeko hiru eskaintza aztertu direz eta onuragarriena udalerako da aukeratu izan. Bai? Hau da gata, idazkari kontu hartzaileak Bankinter S.A. erakundearekin finantza aktiboak ituntzeko eragita enosteko izepidetu duen espedientea ikusi da. Udalak erakunde horretan duen kontu korrontean gehiegizko saldo gerakina dagoela. Ondorioz, soberako saldoa ordaintzeko eskatu zaio honako honen arabera. Eta zehazten da, eragiketa epe finkorako gordailu kontratu. Zenbatekoa 1.500.000 euro. EPEA horre txostenean zehazten da modure, gehienezko EPEA 3 hilabetekoa da, eta 3 hilabete zehaztu direz. Interesa urteko 3,50 nominala. Eta muga egunerako interes gordina 12.300 eta 75 euro. Ezen osan. Hau guztia salduta akordiora joan behar gara. Eta akordioak holandino, lehenengoa, aipatutako Bankinter S.A. erakundearekin finantza aktiboak ituntzeko eragiketa onartza. Lehen adierazita dagoen modura eta uztailaren 8an. Data finkatutako data da uztailaren 8. Eta bigarrena, alkateari almena emotea eragiketa hori arpidetzeko, udal honen izainean. Hau bazaldute, hone bozkatzea dagokigu. Botuak emango duguz, aldeko bozka? Hau batez onartu da. Harin eginoa? Ez dakite? Zeigarrena. Lanpostuen zerrendaren aldaketa. Apurtzu beti historiko egitearen esatea 2022ko azaroaren 18an udal honetako langile batek udalaren aurka jarritako demanda bat jaso zen. 2010ko urtarrilaren batetik udalarentzat etenik gabe zerbitzuak ematen aritu zela eskatzen zegoen. Ingurumen zerbitzuaren esleipen errepikatuen ondorioz. 2024ko apirilaren 29an ospatu zen epaiketa hau eta ikusita 000-152/2024 zenbakiko epaia langileak Lemoako udalerriko ea etenik gabe emandako zerbitzuei buruzkoa eta bebai ikusita langileak aurkeztutako auzia baiezten duen epaitza Lemoako udalaren aurka, auzi jartzailearen eta alderdi demandatuaren arteko lan harremana deklaratzen dagoena, beharrezkotzat jotzen da lanpostuen zerrenda aldatzea. Honako hau kudeatzeko, pasadan ekainaren 24an, negoziazio maila bilkura burutu zen, eta bertan hau batez, onartu zen honek hau, proposamena. Ikusteko aukera izan duzue, ATS-ek egindako balorapen txostena, eskuen artean erabili dugune da honako hau, eta puntu honetara
hartuta, esatea, osoko bilkura honi pedagogikoa behin betiko, behin betiko ez, zerrendaren aldaketa, onartzen. Bai? Beraz, boskatu dut. Bai, aldeko boskat, bau batez. Bai? Hemen, oso bat. Esan. Konsolidazio edo estabilizazioko prozesu hori informazioa kurren Honetaz? Ez, horretaz ez. Hori da. Batez ere, behoi eta kargauen zela. Gauzia, bezatu hori, eta beste guztiek. Gure dauzuen moduen, batzar bat egin ustailan pagado zuen, edo idatziz, edo... Datorren astean bertan gure gozoa likita ginen kentzeko, momentu honetan zilan dagoen, Bai, hori da, eta zilan dagoen, eta ekiteko. Bai. Ederto. EAJP Nobelen sexu askapenaren eta rotasunaren aldeko adierazpen instituzionala. Laburtu apurtzu bet eta... Edo, irakurri dozue? Irakurri deko zuen. Buruzo irakurtzeak apurtze biteko zuen. Irakurtzeko ez. Lan aldetute. Ez da esatzen dugu, beraz, boskatu ingo dugu nuen, aldeko boskak. Onartzen da, eta gauza bera gehiatzen duke aurkastu. Bale, baldeko boskak. Bale. Edertu. Bale, eskaerak eta itaunak, alderak bat, maien, publikoan, ez? Bale. Edertu. Ondo. Aurrak, ikusiko gara. Egon gara.